etzizko agirien bitartez, ikuskeraz eta ahoskeraz batean. Ea, ie. Eta Bilbo. Bilbo eta ea, ie. Bi horiek, mezu mamitzen dute, Arestiren lorratzean aurkitu ditudan halako hildoa, halako bidea. Bidiotan, bizi baiginen mitzuok, urte batzuk gora behar. Ura, eara, iera, heldu zenean, ni alde egin nuen. Eta bera bizi zen gurtzea izeneko tokian, ibilian nintzen dire, txikitan, eta beste, eako naturak eskaintzen zituen eta eskaintzen zituen frutu oparoak eta bestelakoak, Flora eta fauna izango duke, hori xabeekin denak ikasten eta barrenatzen. Nire ikastak oso laburra izan zen zaio. Eta urteak izan ziren, bestalde, behar bada desberdintzeko arrazoiak eta baita adina. Ni horra iritzen izanean, alde egin duenean, amasi urte eskazeko ume galdu bat nintzelako. Gerora, etorri zan, nire burua euskalduntzeko aleginetan, berriro ere nire burua euskalatze prozesu horretan Arestirekin topo egitea. Topo. Horretarako akundua esan beharrik ez dago, alde batetik Xabier Quintana eta bestetik Andole Guzkitzak izan ziren. Bi horietan ikusten bai nuen Bilbon eta Oroar Euskal Herrian behar denuen euskalduntasun moderno eta hiritarraren eredua edo paradigma. Gogoan dut oraitik, eta behar da, hemen dagoen baten batek ere gauza bera gogoratuko du, astero nola joaten ginen, berdez liburu detara han pilatuta egoten ziren bai anaitasuna eta bai zeruko argia, eta han erosten genituen olako aberak giroetxean irakurtzeko eta noizan behin baita ere universitate eskolaren amateko eta beste batzun irakusteko guk hau irakurtzeko. Beraz, Bilbo hartan ezagutu nuen nik Arestiren lan. Eta Arestiren gogoratzen du gainera berdez liburu dela erosi nuen lehenengo argitalpen hura, eta karo, irakurria da, egituan, konturatzen duten, eta berriako konturatzen duten modua, haren berritasuna, hark proposatzen zuen berrikuntza. Hark, bezalako doinuak eta soinuak ekartzan, eta musika horren letra guztiz erakargarria zanik, kabe tartean izien euskaldunan, baina ez kabe euskaldunan, kabe erraldunan, esate bateako santizun zera, egiten inanutzat, Carmelo Irizaren gau eskolan irakurgai preziatu izaten zen argi eta erri, eta batez ere, aurgintza minetan zegoen euskera batu horretan, bideak eta pausuak emateko. Olerkiatik, Gabriel Arestiren baitan, badira, eta ziren orduan orte baitekoak, kazetaritza, euskal klasikoen berantapenak, antzerkigintzak, oro ziren harentzat egingarri eta eginkizun. Euskaltzen dia bere ere, ederto azten duzuen, hemen dagoen baten laguntzarekin jakina, euskararen batasuna zela eta Xabier zuzera erunduna. Xabierren eskutik eta Xabierrek eta Gabrielek egin zuten batasunaren kutxa, hor ikasi genuen gauza asko, hor izan genuen lehenengo eta behin batuari buruzko lehen hurbilpen hori, eta horretatik eran genuen urte luzetan batzuk nintzen. Beste batzu seguro ez dut aitortuko, baina handik ere hartu zuten. Beraz, nik esango nuke gura izan zen guretzat inspirazio iturria, nik orain ditxean bordeak. Ez dut irabiltzen, ez dut horren beste irabiltzen, baina Xabierrek eta Gabrielek egin zituzten euskal editzak eta edizio berarteak. Ez dugu berra literatu bat. Egia esan behar baldin bada, ohar laburrak, egiteko esan diat eta egingo dut,
ikusten duzuenez ikasle galdu baten memoria baino zer horren estiloko dira. Baina nik esango nuke horrek erakusten duela puntu garrantzitsua. Guretzat, eta nik esango nuke belaunaldi gaztea gorentzat ere, eta gaur argitaratzen den liburu horretarako tramanku baino Lanabes edarra dela, Lanabes preziatu izan ditekela, euskal maizu izan zen, Lanabes. Behar da, unibertsitate publiko, unibertsitateko katedra duna baino, bizitzak eta egunerokotasunak, eguneroko lanak, euskal gizartean sortu zituen, garai hartan, garai latzarretan, katedra horietako baten titular ezin garbiago. Zalantzarik gabeko ikasleek miresten eta jarraitzen dutenak. Horrez etxira eskartzeko gaurko argitalpena, argitalpena. Erakusten digulako, garai jakin bateko testigantza, baina ez bakarrik hori. Geroari buruzko esperantza. Testigantza eta esperantza, biak dira. Eta horretan lan egitea alde batetik Gabriel Aresti kultura elkartearekin, nola ez Bizkaiko Foru Aldundiarekin, Bilboko Udalarekin, BBK Fundazioarekin, zuekin guztioekin, hainbat testu egile hementxe zagotelako, eta aldamenean izatea, gurekin izatea, Gabriel Aresti izenaren familia, Begi eta beti arginetaz. Beti argin, ez da argitxo izan zara. Beti izan da, beti da, nik esango datzue eta gozatzu.